Bueno, lehenengo hizlaria, Isidro Esnaola, bera ekonomia politikoan lizentziatua da, Moskuko Unibertsitatean, eta gaur egun Garako erredaktorea da. Hola, bai, entzuten da. Egun hon guztioi, mila esker etortzagatik eta konbidapenagatik. Ez dakit, munduari begira egoteak ekartzen du gero horrelako eskaerak egitea eta hor gutxieneko lanbide, gutxieneko soldataren inguruan munduan zehar gauzak nola dauden ikustea eta pixka bat azaltzea. Egon naiz, gehien bat nazioarteko lan erakundeak lan asko egin du gai honen inguruan eta nik erabiliko ditut datu gehienak handik ateratakoak dira. Beraiek norbaitek sakondu nahi balin badu, beraiek lan asko egin dute gai honen inguruan eta esperientzia anitzak dira eta bar. Ikuste dut lehenengo ideia nagusia da gutxieneko soldata da oso zabalduta dagoen politika bat. Munduko herrialdeen 80% baino gehiago badute honen inguruan zearen bat, arau bat, norma bat, edo gutxienez erabaki batzuk hartuta, ez? Europan herrialde guztik dituzte eta gero beste kontinentetan pixka bat gutxiago eta nik uste dut nabarmentzekoa da Arabiar estatuetan 70%aren inguruan bakarrik dutela oinarrizko soldataren inguruko arau bat edo norma bat, ez. Eta horrek, eta honen arrazoi nagusian ikuste du dela kapitalismoan langile eta kapitalaren arteko indar harremana oso desorekatuta dagoela. Kapitalaren alde. Orduan kapitalak ahalmen guztia dauka, soldatak gutxitzeko eta beruntz eramateko. Kapitalismoaren hasieran honen inguruan brontzesko legea deitzen zena asko eztabaidatu zen. Lege horren arabera o lege kakotxen artean batzuk justifikatu nahi zuten soldata txikiak, esaten zutena zen soldata handiak ematen jasotzen balin badituzte langileek, familiak ere, langileen familiak ero eta ugariagoak dira, langile gehiago daude, eta beraz horrek berriz bultzatzen ditu soldatak jeistea, ez. Hori nahiko absurdoa da, arrazoi batengatik kapitalak bere ekoizten dituen merkantziak ere saldu behar ditu. Eta saltzeko behar ditu ere langileak merkantzia horiek erostea eta zentzu horretan kapitalaren zikloa osatu ahal izateko eta kapitalak etekinak lortu ahal izateko ere behar duela ekonomilariak esate duten barne merkatua behar duela jendeak ere dirua gastatzea, ez? Eta zentzu horretan ez da egia soldatak joera dutela gutxitzea, baizik eta indar harremanen arabera soldatak igotzen dira edo ez. Orduan, hemen oso klabea da langile eta kapitalaren arteko indar harremana. Eta horregatik hori
langileen posizioa indartu ahal izateko, sindikatuak antolatzen dira, eta sindikatuak antolatzen diren moduan, ere, oinarrizko soldatak eta antzeko neurriak hartzen dira. Horregatik, hain zabalduta dago, langileen arteko gutxieneko soldata munduan. Gero, beste aldetik, pixka bat munduko egoerari begiratuta, ezaugarri batzuk dituzte gutxieneko soldata horiek guztiak, ez? Alde batetik, kasu askotan, ez guztietan, baino oinarrizko soldata bakarra dago, estatu gehienetan, eta ego globaleko estatuetan oso ohikoak dira ere sektorekako oinarrizko soldatak. Horiek ezarri ziren batez ere horrela bultzatu nahi zela langileen antolakuntza eta negoziazio kolektiboa, sektorekakoa eta barrez. Baina egia da, nazioarteko erakunderen txostenen arabera, horrek ez du izan eragin positiboa, justo kontrakoa, ez? Osea, sustatu beharrean negoziazio kolektiboa egin duena da, pixka bat, desincentibatu edo, ez? Eta orduan, soldata sektorialak jarri diren lekuetan edo sarri diren lekuetan, justo gertatu dena izan da, oinarrizko soldata hori aparte eta sektoreko soldata horiek gero eta gehiago izan direla, ez? Gero eta gehiago. Eta orduan, ez du inzentibatu negoziazio kolektiboa eta gero gainera gero eta gehiago zabaldu dira, ez? Eta orduan, pixka bat izan duela kontrako efekto negatibo bat, ez? Hori bat, hemen ere beste aipamen bat egin behar da, naiz eta herrialde gehienetan soldata bakarra izan, kasu askotan, erdietan baino gehiago, 156an edo horrela, ez da etxeko lanen kasuan aplikatzen. Eta gero kasu gutxi batzuetan ere, ez da nekazaritzako langileei aplikatzen, ez? Eta honek ere, utxune handia, kalte handia sortzen duela emakumeengan, batez ere txeko lanen langile gehienak emakumeak direlako, ez? Eta, hemen ere ikusten dela pixka bat, matxismoaren ikuspuntua noraino iritsi dan, bereizketa edo, salbuespen hori esarri artea, ez. Kopuruari dagokionez, kasu, orokorrean bizi baldintzak hartzen dira kontutan zehazterakoan oinarrizko soldatak. Kasuen 60%ean esaten du nazioarteko lan erakundeak, irizpide nagusia dira bizi baldintzak, ez. Baina, ez da soilik hori kontutan hartzen, kasu askotan ere kontuan hartzen da garapen ekonomiaren bilakaera, azken finean ere oinarrizko soldata ez da soilik bizi baldintza minimoak ziurtatzeko edo duintasunezko minimoak ziurtatzeko, baizik eta baita ere da garapen ekonomikoak edo ekonomiak sortzen duen aberastasuna banatzeko tresna bat, ez? Eta zentzu horretan ekonomia ondo badoa, logikoena da ere langileak horren onuraren parte bat ere beraiek jasotzea, ez? Eta gero, askoz leku gutxiagotan,
oinarrizko soldata finkatzen da beste soldatekiko, ez? Hau da, beste soldatak, soldata maila orokorra kontuan hartuta, ez? Baina hori da, hain zuzen ere, Europaren kasuan. Europan dago zuzenta arau bat, 2022koa, eta hor planteatzen da, bi aukera planteatzen ditu soldata minimoa zehazteko. Bat da, soldata gordinaren medianaren 60% izatea, edo bataz besteko soldata gordinaren 50%. Bi aukera ematen ditu, eta orduan, horre pixka bat ezberdintasun importante bat dagola. Ez da, Europan ez da soilik hori ematen, baina, Europan bada, kontu bat. Jazten dira, denbora 2 minutu gelditzen zaizkit, eta, gero, eta, bukatzeko nahi nun beste gauza bat aipatu, orokorrean munduan zehar soldata minimoa esartzeko hiru alderdiko organoak sortzen dira, hau da, administrazioa, patronala eta langileen ordezkariekin, edo hirukote horiek sortzen dira, edo bestela, hemen formula asko daude, bestela dago gobernuak hartzen du erabakia, baino kontsulta egin ondoren, edo hiruen arteko batzordeak erabakitzen du, edo bestela igual langile eta patronalen arteko erabakiaren ondoren ontzat ematen du gobernuak, eta Korean adibidez ez badago adostasunik langile eta patronalen artean, orduan gobernuak ezartzen du soldata minimoa, orduan oso orokorrean oso sistema ezberdinak daude, baino gehienetan hiru parte hartzen dute, hiru alderdi horiek, administrazioak, patronalak eta langileen ordezkariek, ez. Uste dute zentzu horretan ere interesgarria da, hemen ere, hemengo patronalak bere jarrera itxia dela eta, pixka bat beti jartzen da munduko tendentziatik urruti. Eta, nik gero nitune ondorio batzuk ere soldataren eragin ekonomikoaren inguruan, baina ikusi dut gero ondoko zea batzuk, islari batzuk ere egingo dituzte horren inguruko hausnarketa batzuk, eta ni bakarrik aipatu nazioarteko lan erakundeak, argi ikusi du bere txostenetan, lehenengo, soldata minimoa inflazioak ez duela igotzen, bigarrena, soldata minimoak ezartzeak soldataren eskalan soldata eragina duela beko soldatetan soilik, goiko soldatetan ez, eta orduan egiten duena da, dagoen eskala hori pixka bat txikitu, ez, eta orduan berdintasunaren aldeko neurri garrantzitsua da, ez. Eta gero azkenik enplegua ez duela suntsitzen. Beste ondorio nahiko argia, ez. Eta nik igual honekin bukatuko nire. Ondo, Isidro, mila esker, ondorio labur hauengatik eta testu ingurua, nazioarteko testu ingurua kokatzeagatik.